Kaixo ekipo, ze moduz? Ondo egotea espero dut. Bueno, suposatzen dut, irrikitan zaudetela normaltasunera bueltatzeko. Baina bitartean bagu ikasten jarraituko dugu. Gaur, malabarrak ekarriko dizkizuet. Lehenengo bolak egingo ditugu. Nik etxean banituen bi. Baina, konbeni da berdinak izatea. Orduan, beste 3 berdinak egingo ditut. Behar dugun materiala. Plastikozko poltsa bat, bola bakoitzeko. Arroza, gordina noski. Edo dilistak ere balio dute. Ontzitxo bat. Esan dudanez, 3 bolak berdinak izatea komeni dela, markatuko dugu noraino bete behar dugun ontzixa arroz kopuru bera izateko. Eta rotulki bat. Hasiko gara. Plastikoari puntatxoak kenduko diogu. Horretarako, korapillo bat arrunta egingo diogu. Horrela ja, borobildu egingo zaigu plastikua. Buelta emango diogu. Eta, lehen esan dudanez, ja bola bat egin dut. Eta horraino bete nuen. Beraz, bigarrena ere horraino beteko dut. Ya está. Markaraino eta ja justu ingo dut. Airea kenduko diogu, ahalik eta gehien. Eta beste korapillo bat. Ez dutu, aire gehiegi gelditzen bazaizue barruan. Horratz batekin, zulatu eskero, ondo gelditzen dira. Hau eginda gero, honekin bigarren buelta emango diogu. Beste korapillo bat egingo diogu. Gero, 2 bustantxo hauek moztu, eta zelo batekin, nahi badugu, bukatu dezakegu gure bola. 2 ditut. Bueno, orain 3. prestatzera noia. Bueno, ja baditxut 3 bola, baina hasiko gara bikin. Lehenengo, nola jarri behar garen. Oreka mantentzeko, hankak, zorbalden parian. Besoak lasai, eta mugimenduak izango dira betik gora eta borobil bat eginez. Ez duguna egin behar, da, bota eta pasatu. Bota eta pasatu. Bota eta pasatu. Ohitu behar gara, beti gora jaurtitzen. Horretarako, hau izango da lehenengo ariketa. Hartu bola biak, jaurti eta hartu. Jaurti eta hartu. Biak igo behar dira, gutxi gora bera, altura berberera. Bigarren pausoa izan daiteke eskumatik ezkerretara, ezkerretik eskumara. Eskumatik ezkerretara. Eta legindu behar gara, ibilbide bera egin dezala bola. Hau, menperatzen dugunean, hartuko ditugu bola biak. Eta jaurtiko dugu lehenengo bat, eta gero bestea. Lehenengo bola, hemen goian dagoenean, bigarren askatuko dugu. Hasiko gara lehenengo eskumarekin, eta gero eskerra. Eskuma, eta gero eskerra. Eta gero kontrakoa. Eskerra, eskuma. Eskerra, eskuma. Hau, menperatzen dugunean, 3. bola hartzeko pres gaude. Eta ja mugimendua jarraia izango da. Orain, beste ariketa bat. Bakarrik erabiliko dugu esku bat. Eta horretarako, 2 bola erabiliko dauz. Jaurti egiten da atzamarrekin, baina bola jaso esku aurrarekin. Hau botatzen dugunean, bestea aurreratu egiten da. Eta hau jasotzen da hemen. Hau jaurtitzen dugunean, ona. Hau. Hasieran, mugimendu hau erresteko, beste eskua erabiliko dugu. Eta ja, hau menperatzen dozuenian, jarraian egin dezakegu. Alegindu, ez elkartzen biak hemen behian. Goian dagoenean, bestea jaurti. Ez itxaron bestea behian egon arte. Bueno, eriketa hau, lehenengo eskumarekin, da gero, aleginduko gara ezkerrarekin egiten.
Edo ezkertiak zaretenak, lehenengo ezkerrarekin noski, eta gero bestearekin probatu. Bueno, hau izan da dena. Ikusiko duzue, praktikatzen? Zenbat hobetzen duzuen? Animo! Eta laster arte!